Hizkuntzaren alde egitea, jendearen alde egitea da. Bulkada eder bat, neguko itsasoa ere eder egiten duena. Ez du amorerik ematen, arnasa hartzea bezalakoa da. Hizkuntzaren alde egitea da, ados jartzea. Kaio saldoak zerua gurutzatzeko ados jartzen direnean bezala. Elkarrekin joaten direnean, nekea txikiagoa baita. Hizkuntzaren alde egitea, kausa galduen bilduma egiteari uko egitea da. Injustizien antologia egitea denean bezala. Edo ezin ikusien zein etsaien zenbaketa egiten denean bezala. Badago jendea, itsasoaz ekaitz egunetan baizik oroitzen ez dena. Euriak hartzen ditu neguko paisaia bustiak. Dena goibeltzen dute euri kolpeek. Zaila da laztasuna, edertasunarekin estaltzea. Itsasberak agerian uzten du egitate mingarrien lurraldea. Eta ondaleko lur galaraziak azaleratzen ditu. Itsasargiek inor gutxik ikusten dituen seinale galduak egiten dituzte. Irabazi eta galdu dugunaz galderak egiten ditugu maiz. Ez da nahikoa gogoa. Ez da aski nahi izatea. Inorgabeko lurra da iragan mina. Ahaztearen mina da gurea ordea. Ontzia osatzeko piezak daude ontziolan. Kila sendo bat. Haizeak ontzia eraman ez dezan eta lastari eus didezaion. Kemenaren definizioa, zurajearen eta galipotaren arteko zerbait da. Batzuetan, buiak besterik ez ditugu ikusten. Gasoleo aztarnak. Desdilura. Hala ere aurrera goaz. Baditugu ontzia eraikitzeko planoak. Teknika eta eskulana. Talde bat eta norabide bat. Pago egurrezko kila bat. Castillo Suárez, mila esker. Hau bai goxotasuna, Hau bai modu ederra ekitaldiari hasiera emateko. Ontzi sendoa gainera, kontseilu sendoa eraikitzeko pieza ezin hobeak ditugu euskalgintzaren baitan. Egunon guztioi, egunon eta ongietorri Durangora, euskalgintzaren kontseiluaren 25. urteurren ekitaldira. 25 urte. Mendela urdena. Belaunaldi oso bat, gutxienez. Urteurren borobilen urtea dugu 2022 euskalgintzan. UEUk, Elkarrek eta Eluiarrek 50 urte. Emunek eta topaguneak 25 urte euskalgintzaren kontseiluak bezala. Bueno, euskararen gizarte erakundeen kontseilua sortu zenean. Egun berezian sortu zen gainera, Euskaldunon egunkariaren konstituziaren egun berean, Durangoko azokaren ingurunean, eraikin honen ondoan gainera dagoen museoan sinatu zen kontseiluaren sorrera. Baina lehenago pixka bat atzerago eginen dugu, eta 1986ko otsailera eginen dugu jautzi. Orduan, euskararen garapen ildo ez kezkaturik, euskararen gizarte erakunde nagusietako arduradunak bildu ziren, eta elkarlanean urrats berriak ematearen premia nabarmendu zuten. Talde eragile bat sortu zuten, eta ondorengo lanildo hauek martxan jarri zituzten. Batetik, euskararen unibertsoaren gogoeta. Bestetik, plangintza orokorra, eta bestetik, eragin sozialaren antolaketa. Gainera, hemendik dabil, euskararen unibertsoaren inguruan
idazkari lanetan aritutako Laura Mintegi ere bai. Urte bat beranduago etorri zen Donostian ospatu ziren Euskararen Unibertsoaren jardunaldiak, etorri ziren, eta bertako ondorioek ekarri zuten kontseiluaren sorrera. Euskararen gizarte erakundeen kontseiluaren sorrera. Duela 25 urte. Euri pixka bat egin du orduzkeroztik, eta seguru asko, zuetako askok izanen dituzue hasieraietako oroitzapenak, bai Euskarari kanpaina esaterako, edo inoiz egin izan den ekimen ikusgarri gura, 5 futbol estadio, Euskararen alde betetzea. Hasieraiek ikusiko ditugu, ondorengo ikusentzunezko honetan. Iarrez bada etzi, seguru noiz baiten, erakutsiko dute Euskaldun izaten. Bainan zer ari gara Euskara erraiten, guk maite behar dugu maitatu dezaten. Bideak eukaiba, maitatu ikasiaz maita, elkar bizitza goxo, bideratu naita, gure atabarea, herri bera data. Bai Euskarari, bai eutsi goian Euskarari, bai Euskarari, eutsiz goiari, eutsi Euskarari. Bai Euskarari, bai eutsi goian Euskarari, bai Euskarari, eutsiz goiari, goian eutsi Euskarari. Arratsaldeon Euskal Herria, gu guztiok gara Euskararen itxaropena. Elkarrekin bizita, alerre aparte, ezagutza ezetik, sortu hainbat arte. Hortik angorrotoa, etorri daiteke, ezagutzen ez denik, ez liteke maite. Erlearena dugu, kasu nabarmena, ziztada egitea, galtzen du ez dena. Naiz ustez bestearen, menpean duena, garailea bera da, menperatuena. Bai Euskarari, bai eutsi goian Euskarari, bai Euskarari, eutsiz goiari, goian eutsi Euskarari. Bai Euskarari, bai eutsi goian Euskarari, bai Euskarari, eutsiz goiari, goian eutsi Euskarari. Aldiz, maitasunaren bidez, batak besteak garaitzen duenean. Bata nola bestea, biok jaikitzen dira garaian. Euskarari bai Eutsi goian Euskarari, bai Euskarari, eutsiz goiari, goian eutsi Euskarari. Esan bezala duela 25 urte eratu zen kontseilua, eta bere lehenengo lemazaina edo idazkaria baita aukeratu ere, Xabier Mendiguren berezi hartu. 2010 arte idari lanetan aritu dena. Zatoz, Xabier, mesedez, txalo bero bat.
Jarri, ongi. Hartu mikua. Egunon, Xavier. Ongi? Mikro hurbiltzen baduzu, agian entzunen dizute. Aber, ontzen zuten dan. Bai, Indarra badoko hainbeste, oraindik eta. bai, ez da. Bai. Xavier, zu izan zinen lehenengo hamarkadarretako lemazaina. Bai, hala da. Orduan atomizatuta zegoen euskalgintzaren bilgune izatera zetorren erakunde batetako arduradun nagusia, eta gainera erronka erraldoi bezain ederrak aurrera eramateko prest agertu zinena. Bai, orain ikusten da, noraino torri garen. Nola gogoratzen dituzu, Xavier, hasiera haiek, eta nola iritsi zinen? Bai, hasiera haiek gogorazten ditut beti nahaste batekin. Bai, alde batetik poza, gauzak egiten ari ginelako, beste aldetik kezka ere bai, eta oroar zan sentimentu nahasi bat. Baina pixkanak hori sendotuz, argituz joan zen, eta ikusten duzu noraino iritsi garen. Bai, hasi gainera eta bai euskarari kanpaina bete-betean. Aurra hasi zineten, bira, 21. mendeko akordioa, futbol estadioena... Bai, hori danak bapatean buruan eukitzea zaila da. Ikusi ala, gogoratzen naiz, pausoak oitzen nola ematen genuen, eta horrek ematen zuen poza eta arrotasuna. Baina, pauso batek bestea eskatzen zuen eta hori egiten genuen. Bataren ondoren bestea eman. Eta hori taldean egiten zen, askoren artean, eta eskerrak horri. Bestela galdu ingo ginen bidean. Xavier, eta talde horrek, kontseilu horrek, zer ekarri zion euskal gizarteari, euskararen normalizazioari? Ba, trinkotze bat ekarri zion, nire ustez, eta trinkotze hori nabarmena da, alorra batzutan oso garbi ikusten da. Talde txiki asko elkartu egin ziren, zeregin asko metatu egin zen, eta horrek indarra eta segurtasun ematen zuen aurrera jarraitzeko. Hori izan zen eretzako kontseilua. Azken batean, gutxi izatetik eta sakabanatuta egotetik, denok metatzea bat eta denok indarrean aurrera joateko kemena eta adore izatea. Kemena eta adorea denok bat, baina une gogorrak ere izan entziren tartean. Bai, eta horrek sendotu egin gintuen. Ez gintuen kikildu edo kobardetu. Baizik, eman zigun, alkar hartu eta elkarren babesean elkarren indarrarekin aurrera joateko indar gehiago oraindik. Eta hori nabarmena izan zen. Eta bide honetik gindoa zela erakusten zigun horrek. Xavier, zure denboraldi hartan, hainbat proiektu eta dinamika martxan jarri zen ituzten, zure ustez zein izan daiteke arrakastatxoena edo zeintzu izan daitezke? Bueno, kontseilua batasun bada, elementu asko osatua eta nire ustez nekez esan daiteke zein den importanteena. Batasuna bera da importantea. Gero eta elkartua egotea, gero eta elkarren ezagutze handiagoa izatea, hori da niretzat kontseiluak egin duen ekarpena. Eta hori egitean jarraitzen du eta jarraitu behar du eta bide horretatik ondo doa. Eta jende gehiago hurbildu behar du kontseilura eta kontseiluaren helburuetara. Eta hori egiten dugun bitartean, kontseilua bere bidea egiten eta bere helburua betetzen ari da. Eta horrek ematen digu poza eta segurtasuna. Eta zuzen gabiltzen sensazio hori. Deialdia ere egin duzu, probestu duzu, Xavier. Bai, hala da. Zure hasieratan bai euskarari leloa zenuten, gero euskaraz bai lelora pasa zineten, zergatik? Ze behar ikusten zenuten edo? Euskaraz, bai, hori izate horrek esan nahi du, beti datorrenari aurre egin eta bultza egin behar zaiola. Eta hori nolabait, hitz batzutan metatu behar zen eta trinkotu behar zen, eta hori izan gure helburua. Guk ez genuen orduan oso garbi ikusten egiten ari ginenak ze edamen zeukan, noraino iritsiko zen, baina apostua lasai eta seguru egiten genuen. Eta hitz horiek atea ziren orduan, eta hitz horiekin urrengo pausoak etorri ziren. Eta beraz uste dut, asmatu genuela, nahiko ondo. Ez genuela gehiago pentsatu beharrik. Egin behar zela eta egin egiten genuen. Xavier, jarraituko nuke zurekin, baina ekitaldiak aurrera egin behar du. Bai, badakit. Utziko diegu bestei, ez da? Dudari gabe. Bueno, gu joanen gara? Oso ondo. Bai? Txalo beroa, Xavier. Bazen. Utziko dugu mikroanen? Bai, Xavier ditzali behar da. Bazen.
Ariak, gurasoen ariak, alabearrarenak, norbere gorputzarenak. Ariak, lagun minen ariak, behaz topatzeko modu luzea eta bizitza. Ariak egokitzen, ariei kasu egiten, ariekin korapilatzen. Ariak, lotzen gaituztenak, maitasun luzea, bezalako aria, titerearena, moduko aria, batzuetan atezuan, besteetan lasaiera, eta bizitza, arien kontra tiratzen, arien gatibu, ariak eusten. Eta bapatean ohartu ezetz, ez dela biri, ez dela ezer. Eta bapatean ohartu ezetz, ez dela biri, ez dela ezer. Eta bapatean ohartu ezetz, ez dela niri, ez dela ezer. Eta bapatean ohartu ezetz, ez dela niri, ez dela ezer, ez dela niri, ez dela ezer. Gehiago balio du. Milak egiten duten apurbanak batek egiten duen mila baino.
Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta ohean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaleetan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi naiz, ta euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi naiz, ta euskaraz bizi naiz. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta ohean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaleetan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi naiz, ta euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi naiz, ta euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik ez egiten. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta ohean sartzean. Bai euskarari leloarekin hasi eta euskaraz bai leloarekin bukatu zuen Xabier Mendigurenek. Ondoren ikusi dugu ere euskaraz bizi nahi dut marka hartu duela kontseiluak eta baita bat aldatu dinamikara etorri dela ere bai. Eta are gehiago, izena ere simplifikatu egin du eta logoa aldatu du. 25 urtetako bigarren erdialdean eman diren aldaketak izan dira guzti hauek eta baita gehiago ere bai. Euskaraz bizi nahi dut markaren baitan aktibaziorako ekimenak, hizkuntza eskubideak bermatzeko protokoloa, arnasgunetan eragiteko lurraldea eta hizkuntza jarduna, lan mundua euskalduntzeko konferentzia. Aldaketa guzti hauek azkeneko ia 13 urteetan eman dira eta beste lemazain batekin, Paul Bilbao Sarria. Paul, barkatuko diazu, Paul badoa zuzenean bere hitzartzea egitera eta Paulen hitzartzeak izaten direnez pixka luzeak, nik moztuko dizut pixka bat. Ez didate utzi oraingoan. Ez dizute utzi luzea egiten? Nik ez dare orduan. Baina barkatuko diazu, sorpresatxo bat daukagu zuretzako. Hori ez da esaten. Ezin ginen joan zerbait ere egin gabe. Eta zerbait ere oroimenean eta guzti hori eskertzeko zerbait ere eman behar dizugu. Alicia mesedez, Alicia Iribarren, beste konplizea. Nik uste bai. Bai. 20 urte eman ditu Paule kontseiluan, lehenengo 7 hizkuntza eskubideen behatokian, eta hurrengoak edo azken 13 kontseiluko idazkari nagusi gisa. 20 urte, laster esaten da, Paul. Eta urte hauetan guztietan 11 gauza bizi izan dugu, gaziak eta gozoak. Eta guztietan aritu da Paul, lanean kementsu.
Euskararekiko, kontseiluarekiko eta bere lanarekiko pasioa erakutsi du eta pasio horrekin aurre egin die zailtasunei, kontseilua egungo egoerara eraman arte. Adierazitako pasio hori oso lagungarria izan da, besteok kutsatu eta elkarrekin lan egitea oso eroso izan delako, oso erosoa delako. Elkarrekin eta beti elkarlanean aritzeko prestutasun hori oso eskertzekoa da. Eskertzekoa da ere, euskararen normalizazioari egindako ekarpen ikaragarria. Beti gure hizkuntza erdigunean jartzeko lehentasuna izan du, baita ezinezkoa zirudien uneetan ere, eta kontseilua aitzina eramateko egindako lan izugarria. Eskertzekoa da dena. Gaurtik aurrera beste zeregin batzuetan arituko zara, baina espero dut oso urrun ez ibiltzea, eta euskalgintzaren bidean elkar ikustea eta aritzea. 11 adibide eta modu bila nezaken eskerrak emateko, baina ez lirateke nahikoak izango. Beraz, mila esker bihotz-bihotzez. Korrionera, mesedez, Paul, Alicia. Hau ez da hemen bukatzen, Paul.
Guain, igual luzatzen ditugu txaloak arnasa pixkat hartzeko. Tarain hasi txapa botatzen. Lehenik eta behin, eskerrik asko, Donostiako udaleko alkate, Nafarroko Parlamentuko presidente, Jaurlaritzako Hizkuntza Politika eta Kulturako sailburu, Hizkuntza Politika sailburu orde, Gipuzkoako Aldundi, UEMako ordezkariak, eragile sozial, politikoak eta sindikalak, unibertsitateak, bertatutako lagunok, eta amaieran joan arren gaur, niretzat garrantzitsunak zareten Euskalgintzako ordezkariok. Mila esker, Kontseiluaren 25. urteurren ekitaldira etortzeagatik. San behar dizuet gaurko hitzaldia prestatzeko bi dokumentutara jo nuela. Lehenik eta behin, ez dakiz zergatik, jo nuen Kontseiluko lehen zuzendaritza biliraren aktara. 97ko abenduaren 15ean, izan zen, orduko zuzendaritza, hemen bazaudete batzuk, badakit hortik badabilela Jose Javier Inigo, orduan Eka beren izenean, Iñaki Irazabalbeitia, Elu Jarrin izenean, Juan Manuel Ararte, Aekaren izenean, bazien orduan ere, UEU, IKA, Bertsosa Elkartea, ikastolak, eta baziren, gaur egun ez da den bikide batetik, Kontseiluaren sorreran horrenbeste egin zuen topaguneko Fernando Muñoz Guren, eta berriki joan zaigun Euskal Konfederazioko Alberto Atxotegi. Eta hori ikusita, nik ere gaur, baliatu nahiko nuke, nire gaurko hitzartzea 3 pertsona omentzeko, nire garaian, Kontseilua enuke ulertuko beraien ekarpenik gabe, eta gaurko hitzartzea beraiei zuzendu nahiko nieke. Jakineko Juan Mari Torrealdai, ikasiko Jose Maria Osmendi, eta urratzeko Isidro Joldi. Zauden tokian zaudetela, Kontseiluak biziri jarraitzen du. Eta bai, niri egokitu zitzaidan 2010ean itxasaldia egitea. Anabelek esan duen moduan, ni banegoen itxasontzian, banengoen behatokian, baina arduan egokitu zitzaidan lemazain edo izatea, eta nori eta Xabier Mendigureni jarraipena egiteko, kristolako bertigoa. Xabierrek Euskaraz bai leloan utzi zuen Kontseilua, guk Euskaraz bai hori berformulatu genuen, Euskaraz bizi nahi dut lelora ekarri genuen, eta gaur egun 2022an batu zaldatu leloan gaude hizkuntza politikei begirako adostasunak erekitzen. Eta tartean, tanikor azpimarra jartzen dut, lortu genuen Europan hizkuntza gutxituen alde lan egiten dugun erakundeok inoiz egindako ahalduntzea ariketarik handiena. Hizkuntza eskubidea bermatzeko protokoloa. Zalantzari gabe, intentsitate handiko 12 urte izan dira. Baina nik uste dut, Euskaren berreskuapen prozesuak intentsitatea behar duela. Hizkuntza politiken azterketa, diagnosia, proposamenak dela hezkuntzan, dela lan munduan, dela helduen euskalduntzean, eta behar izan denean, kaleak ere hartu ditugu. Eta azken boladan, tamalez, hartu behar izan ditugu Espainiako auzitegietako oldarraldiari aurre egiteko. Oain, esan bezala, aliantza berriak erekitzen ari gara, askotariko adostasunak ehuntzen ari gara, Euskaren normalizazio prozesu azkartzeko, bai lagunak, azkartzeko premia dugu. Aurten hitzekin, milaka eta milaka herritarrok Euskal Herri osoan korrikan aldarrikatu bezala, beharrezkoa da azeleragailua zapaltzea. Eta uste dut horregatik, atzera begiratuta, baina aurrera jarrita ere, Kontseilua ongi dagoela posizionatuta. Bai Euskal Herrian, bai Euskal Herritik kanpo. Kursalen esan genuen bezala, bagara nor. Eta bigarren dokumentua, esan dizuet bi dokumentu begiratu dudala hitzartzea prestatzeko, joanaz 2010ko apirilean 25, alegia Bilbon, Euskaldunan, Xabierrek lekukoa eman zidaneko egunera. Eta orduan, bilatuta bera orduan zer esan nuen. Eta orduan, bertan ziren 3 eragile motari eskara bana egin nien. Batetik Euskalgintzari, bestetik
eragile sindikal eta sozialei, eta hirugarrenik eragile politikoi eta instituzioi. Eta gaur, lema hartuko duenari lan arresteko, berriz ere banatorkizue eskaera banarekin. Euskalgintzari, kontseiluan sinesten jarraitu, indarme etaketa, gure arteko lotura zenbat eta trinkoagoak eta sendoagoak izan, are gehiago eragingo dugula barneratu behar dugu. Hori da gure indarra, trinkotzea, saretzea eta sendotzea. Eragile sindikalei eta sozialei, behonde izuela, etxeko lanak egin dituzue, ederki bete duzue, orduan eskatzen genizuen urraz bat aurrera egitea. Eta hasi ari gara aliantza berriak eraikitzen, hasi gara elkarrekin eragiten, hortaz, jarraitu horrela, eta eragile politiko eta instituzionalei. Bai, egia da, harremanak hobetu ditugu, elkarrekiko aitortzan sakondu dugu, eta hori positiboki baloratu behar da. Alare, beti dago alare bat. Sinistu benetan, eta esaten dizuet bihotzetik. Hizkuntza politikak are ausartagoak egiteko adostasunak lantzen ari gara eragile sozialei. Erreparatu mesedez adostasun hoietan lortzen ari garen edukiei. Horrek balekoa izango zaizuelako benetan jauziak egin ahal izateko. Eta berandu baino lehen, zuek ere lotu adostasunetara. Eta guztiei eskaera bat. Oldarraldi judiziala hor dugu. Eta erantzun diezaiogun oldarrari horri batasunetik eta bateratasunetik. Aldarrika dezagun badagokigula hizkuntza politika inolako eskuartzerik gabe egiteko eskubidea. Eta amaitzeko, esan diate, labur egin behar nuala, Kastillok esan du, ederki eskerrik asko Castillo, bihotzetik, ontziaren piezak ontziolan daudela, baina ontziak gila sendo bat behar duela, haizeak eraman ez dezan, eta lastari eutz diezaion. Kontseiluak badu gila sendoa. Baskideek osatzen dute, baskideok osatzen duzue gila hori. Eta kontseiluaren 25. urteurrenean, nik gila hori hemen ondoan nahiko nuke, hori delako gure indarra, hori delako gure giarra. Datozela mesedez, Euskalgintzaren kontseilua osatzen duten baskidetako ordezkariak, AEK, Artez, Berria, Bertsozar elkartea, Euskal Herrian Euskaraz, EIGE, Euskal Idazleen elkartea, Eluiar, Elkar, Emun, IKA, Euskal Editoreen elkartea, Gerriko elkartea, Esten Aizialdi elkartea, Ikasi, Hitzez Euskaltegia, Euskal Herriko ikastolen elkartea, Jakin, Karmel, Maizpide, Osasungoa Euskalduntzeko erakundea, Sortzen, Udako Euskal Unibertsitatea, Esu Ikaskuntza, Euskal Kultur erakundea, UEMA eta Kristau Eskola. Eta txalo bat, hau delako gure benetako giarra. Eta antzi honek eskifaia behar du. Lemazaina bai, baina eskifaia ere bai. Azken urteotan lankide asko izan dira kontseiluan. Hemen badira hoietako asko, lehengoak eta oraingoak. Eta itsasontzi batek ez du bide hartzen espadaka eskifairik. Eta benetan, uste dut, azken 25 urteetan, kontseiluan aritu den langileria guztia txalotzeko modukoa dela, eman duen guztiarengatik eta benetan hoiei esker kontseiluak egin duelako aurrera, eta beraz, txalo zaparrada bat eskatuko nuke, kontseiluan lanean ibili diren guztiei. Eta bueno, lagunok, plazera eta orea. Izan da, azken 2 hamarkadak etxe honetan egotea, eta ia 3 urtez, ama 3 urtez, bargatu, 3, lemari eustera. Baina ni portura iritzi naiz, eta jaitsi behar dut. Hala ere, gaur kontseiluak itsasaldi berri bat ekingo dio,
eta hemen dugu bidaia horri aurrera emango duen lemazaina. Zer esango dizut? Gozatu. Adiz bakarra gozatu. Burua usteak? Pillo. Baina gozatu. Eta benetan, euskararen normalizazio prozesuari elkarpen bat egiten ari zatzaizkiola sentitzen duzunean, orduan benetan burua uste guztiak estali egiten direla eta burua uste guztiak gainditzen direla. Hortaz, nire aldetik, eskerrik asko bihotz-bihotzez. Musu bana, baina orain datorrela Euskalgintzaren Kontseiluaren lehen hartuko duen idazkari nagusi berri, Idurre Eskizabel Larrañaga. Bueno, eskerrik asko denoi, agintariei, etorri zareten herritar, eragile guztiei. Eta eskerrik asko kontseilua osatzen duzuen bazkide eta eragile guztiei. Eskerrik asko zuetako bakoitzak zeubon kabuz, zeuenetik eta zeuen arloan euskara itsaso zabal bat izan dadin egindako lan eskergagatik. Eta eskerrik asko, bereziki, orain 25 urte, elkarrekin aritzea erabaki zenutelako. Kontseilua osatuz, hain zuzen ere. Argi izan zenutelako, euskarak nabigatu behar zituen uherreetan ibiltzeko, elkarrekin arraun egitea ezinbestekoa zela. Eta eskerrik asko nola ez, eman didazuen konfiantza gatik. Egingo dugu alegina, lemari aliketa zuzenen eusteko, itsaso berrietara eramango gaituzten itsasargi eta izarren bila urrutira begiratzeko, eta batipat zuekin batera arraun egiteko. Nik neuretik eskerrak eman nahi dizkiot baita ere gure etxeko genealogia euskaltzaleari. Euskara urputzu sakon eta ilun bat besterik etzen garai haietan, orduan ere etziolako etxi. Eta altzuen bezala eta altzuen guztietan atera zuelako handik urgazi bat, tanta bat, eta eskura eman zigulako. Hain zuzen ere, beste milaka etxetan bezala eguneroko ekin tematxust. Euskararentzako itsaso bat osatu arte. Eta nola ez, eskerrik asko bereziki Paul Bilbaori. Kostera honak, itsasaldi honak adina enbata bizi izan dituzu, baina guztietan eutsi diozu lemari, eta arraunari, eta parijuei, eta sarei, eta behartzen guztiari. Eta hori ez eziz, itsaso berriak non zeunden sumatzeko gai ere izan zara, eta kontseilua norantzko horretan jartzeko gai. Eskerrik asko, Paul. Mila esker. Portu honetaraino ekarri gaituzu eta hemen geratzea erabaki, baina ez dago itsasgintzarik porturik gabe. Nabigatzeak eta arrantza egiteak premiazko du portuko lana, eta beraz, ez zaitut urrun sumatuko etorkizunean ere. Nola nahi dela zorte on zure itsaso berri horietan. Euskalgintzako kideok itsaso honetan aspalditik gabiltza, aro berri baten iragarpenean. Ziklo aldaketa, mugarria, bidegurutzea, behin eta berriro. Azkenean geure buruak errotonda batean bueltaka. Jaster bat gurpilarei eragiten hola, sorgin gurpil zoroan harrapatuta irudikatzeraino. Horrek berak ere areagotu egiten digu aro berriaren premia. Bi geruzatan. Batetik diagnostikoan.
Jabetuta munduaren aldaketa abiadura inoiz ez bezala azeleratu dela azken 2 hamarkadetan. Eta euskarak iraungo badu eta euskaraz garen jendeok bizitza bizigarririk izango badugu, orain arteko tresna apareju eta navigazio kartak jada etzaizkigula baliagarri. Bestetik, desideratun baten moduan, aro berri hori euskararen biziberritzea kolpe bakarrean ekarriko digun erabaki gertakarien sorta ia magiko bat balitz bezala. Baina aro aldaketak ez dira egun batetik bestera gertatzen. Are eta gutxiago izaten dira bat-batean eta guztia konpontzen duten kolpe magikoak. Ziklo aldaketek data, leku eta gertakari zehatzetan finka daitezken mugarrik trinkoekin baino, zerikusi askoz handiagoa dute, jario etenik gabeko lan isilarekin. Surferako olatu ikusgarriekin baino, itsas ondoetako korronte ikusezin bezain geldiezinekin. Alde horretatik, euskalgintza aspalditik dago aro berrian murgilduta. Ziklo berriaren itsaslasterrean, eta euskalgintza gizarte eragileen bilgune den heinean kontseilua horren gidari. Asko dira begibista altxa eta euskarari 22. mendeko itsaso berrietara ailegatzeko aurre ikusten zaizkionen batak. Iraganeko mamuen forman datoz batzuk. Euskarak ez du ofizial estatusik bere lurraldearen zati handi batean. Horrenbestez, euskaldunek ez dute beren herritar eskubideak gorpuzteko aukerarik. Nafarroan legediak berak sortzen du hizkuntza auziari dagokionean nafarren arteko injustizia. Lapurdi Baxenabar eta Zuberoan oinarrizko eskubideen alde borrokan somatzen ditugu euskaldun eta euskaltzaleak. Hala nola, ikasleak azterketak euskaraz egiteko oinarrizko eskubidea eskatzen. Ofizialtasuna indarrean den eremuan berriz, Espainiako botere judizialaren forman etorri da euskararen eta euskaldunon kontrako oldarra deldia. Hain zuzen ere, herritarron borondatearen isla diren lege eta arauak atzera botaz. Euskaltzalen eta euskalgintza askotariko horren bultzadaz noranaiko eta arlo guztietako eginda iritsi zaigu euskara 21. mende honetara. Baina aldaketen azelerazio honetan ez dira makalak milurteko berri honek jarri dizkigun erronkak. Bizitzaren digitalizazio eta merkantilizazioaren ondorioz hizkuntzekin daukagun harremana bera aldatu eginda. Hizkuntza nagusiak gero eta nagusiago, hegemonikoago. Mundua eta gu, gero eta homogeneoago. Horrenbestez, hizkuntza txikiagoetan, are eta gehiago gutxiagotasun egoeran gaudenon kasuan, aritzeko, erabakia hartzeko, horien aldeko autua egiteko gero eta erabakimen handiagoa behar da. Eta erabakimenera iristeko behar da bulkada bat, motibo bat. Hizkuntza horiek behar dute funtzionalitatea. Baina funtzionalitatea ez ezik, baita balio simboliko handi bat ere. Balio horiek ez dira berez eta kasualitatez sortzen. Baizik eta landu, eratu eta sustatu egiten dira. Horretan ikusten ditugu adibidez Europa iparraldeko estatu txikiak. Ingelesari aurre egiteko beren hizkuntzak bizimodu digitalizatu hori osatzen duten euskarri guztietara ekartzen. Ikusentzunezko ekoizpen propioan inbertitzen. Beren hizkuntzak esanai eta balio berriz jazten. Edo beste arlo batean, Euskal Herritarron abiaburuko sorlekua gero eta ugarioagoa da, eta horrek ere ekarri dizkigu erronka zahar berriak. Euskaraz jabetzeko eskubidea eskaintzea eta bermatzea Euskal Herritar horiei denei. Amelia Barkinek egunetan oso goraipatua izan den artikuluan azpimarratu bezala, Euskarak beharrezko ditu. Baina diodan bezala, euskalgintza eta kontseilua horren gidaritzan jabetuta dago premia horietaz denetaz. Eta aspaldi hasia du ursakonetako itsasle asterrari segika aro berria. 3 zutoinen gainean. Adostasun soziala, ezagutzaren unibertsalizazioa eta erabilerarako eremu erosoa sortzea. Eta horren bestez, geure burua euskaraz ardazten dugunok gure herritartasuna berdintasunean aurrera eramateko moduko zoru bat edukitzea. Adostasun horretan
sakontzea izango dut helburu. Adostasuna euskalgintzako eragile eta norbanakoekin. Adostasuna instituzioekin. Eta adostasuna beren burua euskalgintzatik eta euskaratik aparte xamar ikusten duten arren, justizia eta kohesio soziala helburu dituzten eragile eta norbanakoekin. Hizkuntzen auzia, euskararen biziberritzea, justizia eta kohesio sozialari muinean lotzen zaion kuestioa baita. Bizikidetzarako eta berdintasunerako oinarrizko gakoetako bat. Baina jakina, Paulek egunotan adierazi duen bezala, adostasunek edukia behar dute. Ez gaude argazkietarako. Kinka estua da. Euskaltzaleok geure kezka eta beldurrek eraginda, geure burua babesteko xedez, askotan aipatu eta bultzatu dugun ideia da euskarak politikatik at behar duela. Nago, ideia hori itzulikatu behar dugula. Eta euskarak zerbait behar badu politika dela, baina letra larriz idatzitako politika. Diferentzien gainetik, interes orokorrean, euskararen biziberritzean begirada zabaleko eta goi arnasdun politika. Nire kide eta maistra feministek horixe irakatsi didate. Dena dela politikoa. Adostasun zabal eta sendoa behar dugu. Politika, letra larrizko politika, handi hori egiteko. Hori izango da, beraz, nire alegina. Hori izango da, kontseiluaren alegina, denok elkarrekin iritsi gaitezen 22. mendeko itsaso berrietara. Eskerrik asko eta zorionak Idurre. Ziklo berria, lemazain berria, ontzi sendoa, aurrera ginen dugu inolako zalantzarik gabe. Hori ziurtatua daukagu. Eta amaierara iritsi gara. Eskerrak emateko momentua, eskerrik asko berriz ere gerturatu zareten hoi, instituzioei, alderdi politikoei, sindikatuei, eragile sozialei, unibertsitate eta bestelako eragile guztiei. Eskerrik asko euskalgintzaren itsasontzia osatzen duzuen guztioi, zorionak. Eta bukatzeko, lehen entzun dugu Einaul Elorrieta, eta orain ere gonbidatuko dugu, itsasoan ibili gara, itsasoan gora, bera, itsasoa baikara, eta berak bukatuko du. Baina ondoren, gonbidatuak zaudete, hor kanpokaldean dagoen amaiketako, mokadutxo bat jateko. Oso polita dago, baina jateko da. Ez utzi hor. Bale? Zorionak. Begiratu atzean, hortzimugak zutan, gure begien zerutan. Begiratu maitea, amildegi erretzak, biziak hilak, ametsak. Ez bilatu gauean, izarrura, gure begitan piztu da. Ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean, malko haiei esker, orain itxasoa gara,
orain itxasoa gara. Orain hemen gaudela bide gurutzean, utz ditzagun beldurra atzean. Ez gara izan onena, behar bada, baina gure bizitza izan da. Mendetako kanta erditu da, gure ordua heldu da. Ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean, malko haiei esker, orain itxasoa gara, orain itxasoa gara. Ez galdetu inoiz zer galdu genuen, gure ametsaren bidean, izan garelako, oraindik ere bagara, ta betik izango gara. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean, malko haiei esker, orain itxasoa gara, orain itxasoa